Alasne, bueno, niri tokatzen zaite egitea islarien aurkezpen txiki bat, eta egingo dutenaren aurkezpen, emanguten itzaldiren aurkezpen txiki bat, ziurrik beraieke asko sobeto azalduko lukete, baina bueno, niri tokatu zait. Alasne pedagogian eta lehen hezkuntzan graduatua da EHUn, irakaskuntza masterduna ere bai, hezkuntza orientazioa espezialitatean, hezkuntza formal eta esformalean ibili zen urte batzuetan zehar, eta 2020an batu zen UEUko lantaldera, lantalde pedagogikora, zehazkiago, eta geroztik, bueno, ba, lantalde pedagogiko horretatik, ibili da egitasmo akademikoen diseinuan eta etengabeko prestakuntzan aholkularitza eskaintzen, eta baita online irakaskuntzan irakasleak formatzen, tutorizazio eta akompainamendu lanak egiten, eta horrekin batera ikasgela virtuala kudeatzen ere bai. Izenburu hauko ikastaroen diseinu eta prozesu didaktikoak jarri diozu. Asmoa antza UEUk ikastorak diseinatzeko, sortzeko eta kudeatzeko duen modua, era edo eredua erakustea da. UEUk bere ohiko jardunetan aplikatzen duen eta behar bada beste norbaitentzat ere lagungarri izan daitekeena edo ideiak hartzeko lagungarri izan daitekeena. Eta batez ere egitura didaktiko baten proposamena ekarriko du Alasnek, UEUk hala diseinatuta, eta hortik abiatuta, ba, bueno, horren implementazioaz, hori implementatzeko bermeez eta erraztasunez hitz egingo digu. Zure da hitza. Vale. Eskerrik asko, Iane. Bueno, ba, kaixo, zer modu zaudete? Zer modu zaudete jardunaldia? Ondo? Bale. Bueno, ni pixkat urduri nago, baino oso pozik nago gaur zuekin egoteagatik, eta, bueno, tarte honetan, ba, aurkezteko, ez, Zeboianek esan duen moduan, UEUko diseinu eta tresna didaktiko desberdinak. Ibilbide honetan, lehenengo eta behin, bueno, zentratuko naiz UEUren online ikas irakaskuntzako eredu pedagogikoan, batik bat, balio eta printzipioetan, bale, horri emango diot garrantzia. Eta horrek dakarren lan ildoekin balotuko ditut. Gero ja sartuko naiz egitura didaktikoan, eta horre sakontasun handiagoa emango diot, izan ere, ba, bueno, hor alde batetik dago eredu pedagogikotik elikatuta, eta beste alde batetik, ba, egitura didaktikoa jarraitzen dugu ikastaro guztietan, bueno, egitura hori, ez, implementatzen dugu ikastaro guztietan, eta horregatik, ba, da guretzako hain garrantzitsua. Horrek eramango gaitu, ba, hainbat prozesu eta tresna didaktikoak ezagutzera, izan daiteko moduan, ba, irakasle gela eta egitura didaktikoaren fitxa, eta hirugarren puntu bezala, jarride eta aholkularitza pedagogikoaren funtzio eta zereginak zeintzuk diren, edo, bueno, zertan datzan gure lana, baina ikusiko dezute, bai bilbidearen zehar, pues, honetaz ere hitz egingo degula. Jarri eta parte, baina bueno, dena uztartzen duela edo bestearekin ere lotura zuzena daukala. Bale, hau aipatuta, sartuko gera pixkat UEUren eredu pedagogikoan. Bueno, hemen, importante jarri ditut hiru ideia nagusi hauek, alde batetik, ba, pertsonengan zentratutako unibertsitatea garelako, hau askotan aipatzen da, gaurkoan ere aipatu da, Abelek aipatu digu, pertsona garela, pertsona jartzen dugu erdigunean, gure kasuan ba, ikaslea litzateke, erdigunean edo ardatza hortan jartzen dugun figura, ez? Eta horrekin batera, ba, ikasle horiek nahi ditugu kompetentzietan, edo kompetenteak izatea. Orduan, ba, ikaskuntza, gure ikaskuntza kompetentzietan oinarritzen da. Azkenean, pues, zer nahi dugu ikasleak gure gandik ateratzea, ez? Edo zer lortu behar dute, ba, fijatuko gera ikasle maitzetan, ikasleen profila edo irteera lanbide profiloietan, bueno, kompetentzietan, azken finean. Bigarren printzipio eta balio nagusia, izango litzateke, bueno, ba, balioetan oinarritutako ikaskuntzan sustatzen den unibertsitatea garela. Balio pedagogikoetan, ez da? Nahi ditugun ikasleak
izan behar dira ba, parte hartzaileak, ekintzaileak, kritikoak, ekintzaileak, berdintzaleak, osea, eta guzti hori lortzeko ba, horretan lan ingo dugu, edo indarra eta energia ba, horretan sustatuko dugu, balio pedagogiko horietan. Hirugarren printzipioa izango litzateke ikaskuntza autonomoa eta esanguratsua bultzatzen duen unibertsitatea garela. Honekin esan nahi dugu, esan nahi dut, ba, ikaslea bera bakarrik iritsi behar dela ikaskuntzara. Alegia, osea, irakaslea hor egongo da edo gaian aditua dena, baino ba, bigarren plano batean bezala, edo egongo da gidatzeko, egongo da babesteko, laguntzeko, aholkuak emateko, ekarpenak eta bar, baino autonomoa izan behar du ikaslea, osea, bera iritsi behar da ezagutza horretara. Eta batez ere, ba, hori gertatzen denean, prozesu hori ematen denean, orduan txea ikusten dugulako benetan izan dela ikaskuntza esanguratsu bat. Osa, nik beti esaten dut, adibidez, bizikletan ibiltzen, bueno, ikasten dugunean, ez, bizikletan ibiltzen. Ba, hor beti norbaitekin edo norbaiten laguntzarekin lortzen dugun zerbait da, horreukiko genuen bigarren planoan heldua edo beste pertsona bat, erramenta ba, izango litzateke bizikleta bera, eta gero ba, nola gidatuko gaitun eta ikusten ikasko dugu, praktikatzen, akatsak egiten, ba, guzti horrek, ez, sortuko du prozesu esanguratsua edo ikaskuntza esanguratsu hori. Orduan, hor ere ba, fokoa jarriko diogu. Eta bueno, eta gero azkenekoz aipatu ba, ikasten duen unibertsitatea garela. Etengabe ari gera ikasten, etengabe horretan gizartea ere etengabe mugitzen ari da, oso dinamikoa gea, ez gea gauza bat estatikoa edo zurrunak, ez? Elkarrekintzan eta elkarreraginean ere sinisten dugu, eta besteen esperientzietatik asko ikasten dugu, beste jentzuten, ikusten, ekarpenak eginez, eta abar. Eta da pixka bat, ba, gaur egiten ari garena, ez? Pixkat isla da hori, ba, zue guztiekin ikasten degulaguk, eta zuek baita ere, ba, gurekin, pixka bat partekatze prozesu horretan. Bale. Ba, guzti hau esan da, edo aipatuta, pixka bat orain bai sartuko naizela egitura didaktikoan, ze esan bezala, karo, a ber, hau guztia kontatu dut, hobeto kokatzeko eta datorren hau, ba, hobeto ulertzeko, ez da? Ze, egitura didaktikoa dago oinarrituta eredu pedagogikoan. Eta horrexegatik, aipatu zuet guzti hori. Bale, orduan, egitura didaktikoak ikaskuntza fase desberdinak ditu eta guk horrela ulertzen ditugu. Osea, PowerPointan ikusten dituzuen ikaskuntza fase horiek guk horrela ulertzitu alde batetik aurkezpena, lanketa, praktika, hausnarketa eztabaida, sorkuntza eta zabalkundea, material osagarria eta ebaluazioa egon behar du. Bai, orain joango naiz banan-banan hauek aurkezten eta hauek azaltzen, eta hau nola plasmatzen dugun edo implementatzen dugun modelera, pues, esplikatuko dizuet baita ere. Bale, hasiko gera orduan aurkezpenarekin. Ikaskuntza fase hau, bueno, hasieran kokatzen dugu, behar beharrezkoa iruditzen zaigu, eta aurkezpena, ba, zerri egingo diogu aurkezpena, ez? Osea, ikastaro baten, osea, pentsatu orain ikastaro bat diseinatu behar degula. Bale, ba, orain gaude fase honetan. Eta orduan, bale, aurkezpena egingo diogu, zerri, ba, ikastaroari, irakaslearen aurkezpena egingo dugu, zertan datzan aurkeztuko dugu, pixka nondik nora joko dugun, irakaslean nondik datorren, bueno. Gauza horiek, ba, zehaztuko ditugu. Bale, lehenengo esplikatuko izuet eta gero jarriko izuet Moodle-en, bale, ikusteko ondo. Bale, bigarren ikaskuntza fasea edo beste ikaskuntza fase bat izango litzateke lanketa. Hemen, ba, informazioa biltzeko unea iritsiko litzateke, datuak jasoko genituzke, ezagutza berriak ezagutu,
hemen ere asko jokatzen dugu aurre ezagutzekin, ez? Azkenean lanketa bat egiteko, ba asko jotzen dugu atzera eta aurretik dakigunarekin. Ulermena landuko genuke hemen. Adibide bat jarriko eto beto ulertzeko, bale? Demagun, gure ikastaroa dela Euskal Dantzen inguruan. Orduan, lanketa fase honetan, ba, jarri ezaketa adibidez, zer diren Euskal Dantzak, ba, horren definizioa. Edo, nondik datozen, pixkat historia. Osa, jasoko nuke, ba, horre euskarri teorikoa edo bibliografia, ez? Desberdina hori izango litzateke lanketa. Bale, gero haukagu, beste ikaskuntza fase bat, dala praktika. Praktikan, ba, bueno, izenak dioen moduan, ba, jasotako informazio hori edo bildutako datu eta informazio, bueno, hasiera lanketan jasotako hori, izango litzateke praktikan jartzea. Ez? Martxan jartzea, abian jartzea, manipulatzea, pixka bat horri buelta bat ematea. Ba, beste testu inguru batzuetara eramaten, claro, hemen oroimenak ba garrantzia handia aukiko du, porque alde batetik nik pentsatuko dut, joe, aber bale, nik landu eta hau, ez, euskal dantzak, bale, hau da, hemen di dator, ez dakize, bale, ulertu dut, bale, agian lehenengo, osea, ikasi ditut, ba pausoak egiten, ez? Edo pauso bakoitza nola deitzen dan, eta hemen praktikan izango litzateke ba pauso hori aplikatzea, osea, exekutatzea. Osea, adibidez, inbar baldin badet, kabriola bat, igual ez dakizute zer den, eh? Baino ikasi egu zer den kabriola bat. Ba, lehenengo, ezkerreko hanka igoko dugu, altxatuko dugu, zapalduko diogu beste hankari, eta ingo dugu buelta bat, salto bat. Orduan, hori praktikatzen detenean, ari gera ikaskuntza fase hori lantzen, edo horretan, ba, hori izango litzateke. Ez dakit oso ondo ulertu den, baina nik usteet aurpegiak ikusita baietz. Bale. Beste ikaskuntza fase bat. Izango litzateke hausnarketa eta eztabaida. Hemen, informazio berriaren balioa eta erabilgarritasuna, ba, kritikoki ebaluatzeko fasea da. Honekin ze esan nahi dugu, ba, hemen landuko ditugula ikasleen kritikotasuna edo eduki eta praktika hoien baloreak barkatu erabilgarritasunak, osea hori kritikan jartzea. Eta balore horiek izan daitezke kuantitatiboak, kualitatiboak, hemen oso garrantzitsua izango da analisia. Eta ba adibidez, osea adibide berdinarekin jarraituta, ba hausnarketa edo eztabaida bat izango litzateke adibidez, a ber orain ez zaitu okurritzen, baino adibidez Bizkaian eta Gipuzkoan berdin dantzatzen da agurra. Ze iritzi daukazute edo zergatik da horrela, zergatik ez, osea pixka bat horretan argudiatzea, ez? Vale. Sorkuntza eta zabalkundea fasean hemen ba ezagutu dugun guztia, ja ulertu deguna, jaso deguna, manipulatu deguna, hemen jarri beharko genuke, bueno, sortu beharko genuke zerbait berria. Orduan, zer gertatzen da hemen? Evidentziak eskatuko dizkiegula ikaslei, izango dira gai zerbait sortzeko, osatzeko, eraikitzeko, bueno, sortzeko azkenean, ezta? Eta zabalkundearekin esan nahi dugu, ba, hori guztia ezagutaraziko degula eta partekatuko degula eta hor berriro ere sartuko ginateke elkarrekintzan, ba, denon ekarpenetatik ikasteko. Vale. Eta ebaluazioan, ba, hor daukagu autoebaluazioa, ikastaroan gertatutakoaren sintesia edo valorazioa eta irakaslearen ebaluazioa. Hau esan da, jungo naiz momentu batean ikasgela virtualera, ze, karo, fase guzti hauek, gero badaukate berezitasun bat, hemen, ai, txone barkatu. Ba.
baditu alako berezitasunak direla, guk ulertzen dugu lehenengo fasea aurkezpena moduan eta bukaerako fasea ebaluazioa, ezta? Eta bi hauek edozein ikastarotan aterako dira, osea, beharrez beharrezkoak dira fase hauek. Eta gero gainontzeko faseak, orden diferentean euki ditzakegu, ez dute zertan errepikatu behar gai guztietan, batean egon daiteke adibidez gai batean lanketa eta hurrengoan praktika, osea, uztartu daitezke elkarrekin. Eta baita ere importantea izango da hemen zehaztea ikastaroaren deskribapena eta ikas emaitzak zeintzuk diren. Ze, azkenean deskribapenarekin ikusko dugu nolakoa den ikastaro hori, ez, ze asmo ditun, zeintzuk diren helburuak, osea, pixka zertan datzan, eta gero ikas emaitzekin zertan fijatu behar gehan, zer lortu behar dugu ikasle horrek ateratzea, ez, zerrekin. Zertan izan behar da gai evidentzia horietan, ez, lehen aipatu ditugunak. Eta bi ezaugarri hauek oso garrantzitsuak dira, ze batez ere ikastaroaren norabidea zehazten lagunduko digute. Bale, erakutsiko dizuet hobeto ulertzeko nola implementatzen dugun hau ikasgela virtualera. Hau erabili dezaket, bai. Bale, hau izango litzateke UBEUren ikasgela virtuala eta hemen beti ditugu hemen goian komunikazio tresnak, foro diferenteak, eta esan bezala, hau izango litzateke modulo hau aurkezpenaren modulua. Guk deitzen diogu has gaitezen, eta hemen topatu dezakezue, ikastaroaren gida, hemen gida honetan ikastaroaren nondik norako guztiak agertzen dira, ikastaroaren sarrera, ikasle emaitzak zeintzuk diren, zein den metodologia, ebaluazioa eta haren irizpideak, tutoretzak, eta informazio garrantzitsu hori ikastaroa jakiteko nondik nora joango den. Gero ditugu ikasgela virtualen argibideak, pixkat plataformaren funtzionamendua esplikatzen laguntzen dutenak, aurkezpen jarduerak, irakasleak ez ezik, ikasleak ere aurkezten dira, eta bukaeran autoebaluazio galdetegia. Autoebaluazio galdetegia, igualdean aipatu eta ebaluazio atalean txertatzen degula, baina hasieran baita ere, ze honen asmoa edo helburua da, ikasleak berak ikustea zer nolako garapena izan duen ikastaro horretan zehar. Ez, hau dago oinarrituta ikastaroko kompetentziekin, orduan hasieran beteko du, eta gero prozesua, osea, ibilbide guztia ingo du, ikastaro guztia, eta bukaeran berriro ere osatuko du ebaluazioa. Orduan, erakutsiko dizuet bukaerakoa, nola daukagun, dala, hausen, autoebaluazio eta ikastaroaren balorazioa, eta hemen, galdete, ui? Karo. Galdetegien bitartez galdetzen diogu nola joan den ikastaroa. Da pixka bat ikusteko zuek ere nola daukagun sailkatuta moduloka, ikaskuntza fase horiek, nola ditugun, gaietan banatuta. Ai, joe, karo. Galdera bat, ikastaroa egiten dina. Bai? Bai, karo, horregatik ezin naiz sartu jarri detelako ikasle errolean, baina bai, gure ikastaroetan, osea, prozesua hori izaten da. Juten dira pixkanaka gaiak osatzen, jartzen dizkigu hasiera batetik datak eta iraupenak eta data iritsi ala juten gera poliki poliki zabaltzen. Egia da behin zabaltzen ditugunean ez ditugula isten. Hor mantentzen ditugu, baten bat berandu badabil edo errekuperatu alizateko, edo momentu baten gatik utzi badu zerbait egiteari aukera hori eukitzeko, berreskuratzeko.
Bueno, ba, hemen gaietan sartuko genituzke ikaskuntza faseak. Bale, adibidez, lehenengo gaiak badauka lanketa eta praktika. Eta dauka ikasketa prozesuaren jarraipena dela, bueno, beste kontu bat, ez dena sartzen ikaskuntza fase moduan, baizik eta modu orokor batean ulertzen dugu hau. Bale, bueno, jungo naiz aurrera, ze bestela hemen liatuko naiz ikasgela virtualarekin. Bale. Bueno, claro, guzti hau, pues irakasleak ondo-ondo barreneratzeko, ze guk ja oso ondo daukagu hau buruan, ez, ideia guzti hauek oso estrukturatuta eta ditugu, baina guzti hau nahi diegu irakaslei transmititu eta barreneratu behar dituzte gauza hauek. Orduan horretarako, ba, aholkularitza pedagogiko taldea diseinatu zuen formazio plana. Eta, bueno, ja badara mogu denbora hau martxan jarri deguna. Alde batetik zergatik, ba, esan bezala hori, onlineko eredu pedagogikoan bustitzeko, egitura didaktikoan murgiltzeko, ikasteko, nolakoa den gurera etortzeko, ze askotan irakasleak izaten dira kanpokoak, kolaboratzaileak dira, oso aldakorrak, eta bueno, ba, hor ba ikusten genuen utxune edo behar hori ez, ba, gure etxera zatoz, hau da gure struktura, hau edira gure oinarria, hau da gure teiatua, osa pixka bat hori erakusteko. Eta ba, gero bestalde batetik ere, ba, onlineko eskaintza asko handitu dalako, hori ere gaur aipatu da. Bi formazio ematen ditugu, lehenengoa izango litzatekena pixka bat harrera plana eta online irakaskuntzako hasierako formazioa, hor lehenengo oinarrizko informazioa jasoko lukete, eta gero bigarrenik, baia sakontzeko informazioa, hor sartuko ginateke online irakaskuntzan gehiago, ez? Formazio hoietan, bueno, esan lehenengo formazioan, hainbat tresna eskaintzen ditugula. Bata dala irakasle gela eta bestea egitura didaktikoaren fitxa. Bale, irakasle gela, bueno, hau da lan eta tresna didaktikoen txoko bat. Bertan komunikazio tresnak ditugu eta hemen egiten duguna da jarraipena, bueno, egiten dugu jarraipena irakasleekin eta bilerak baita ere, bilera individualak, pertsonalizatuak, online. Gero hor daukate baita ere, osa horretaz gain, jarraipena eta akompainamendua egiteaz gain edo aholkularitza, erabiltzen dugu baita ere materiala gordetzeko edo materialen txokoa moduan. Hor ditugu hainbat eredu, ditugu txantilloi desberdinak, dauzkagu bueno, bibliografia idazteko gidalerroak, adibideak. Azkenean hori erabiltzen dute, ba, tresna moduan, ez? Gero beraiek ikastaroa diseinatzeko. Eta horrekin batera ere fitxa. Egitura didaktikoaren fitxa. Honekin, osea, hau da, txantilloi bat da eta ordun hor jarrita ditugu ba ikaskuntza fase hoiek eta bakoitza zertan datzan motz-motz eta ordun beraiek joeten dira hori osatzen. Behin hori osatuta guregana etortzen dira, ekarpenak egiten dizkiegu eta fitxa horrekin hasten gera ja onlineko edo ikasgela virtualeko ezurdura hutsa sortzen. Eta gero ja hurrengo pausoa litzateke ja pues bakarka, osea, irakasle bakoitzarekin bere ikastaroan sartzea, jutea fintzen, jutea pixka bat hobetzen, ez? Bueno, bai, jun behar nahi zamaitzen. Seguro zerbait dagola ez detena esan, orain galdetu mesedez. Eta, bueno, bukatu nahiko nuke pixka gure funtzioekin, ze ez ditut asko aipatu, eta nahiko nitun aipatu. Gaur egun, ba, hueun hiru aholkulari gera, Ireide, Oian eta ni hirurok. Eta, bueno, pixka bat, ba, saiatzen gera zaintzen, ba, ikastaroak jutea hauren erupedagikoarekin bat, baita ere egitura didaktikoarekin, osea, horren zain, bat datorrela eta hori zaintzea. Hueuren ikasgela virtuala kudeatzen dugu baita ere, Moodlek eskaintzen dituen aukerak aztertuz, baliabidetan gaituz, eta abar. Esandako bi formazioetan, ba, formatzaile moduan
edo rol hori hartzen dugu. Eta gero, ba, prozesu guztian zehar, ba, daukagu aholkularitza eta akompainamendu prozesua edo rola, dala ba, arreta eta jarraipena eta bueno, irakasle eta ikasleen tutorizazioa baita ere. Bueno, ba, beste modu batean espero nuen itea, baina holaxe atera zait. Eta eskerrik asko.